Ez dago enpresek behar adina asetzeko ikasle nahikorik. Entzun datua ondo, 182ko tasa dute orokorrean, gradu batzuk 100%. Julen Elgeta, Eteleko presidentea da, Lanbide Heziketako Zentroen Euskadiko elkartea. Julen, egunon? Kaixo, egunon. Zeintzuk dira tasarik altuenak dutenak? Merkatu? Tasarik altuenak, ze sektoretan, ze gradutan dauzkagu? Bueno, holan orokorrean goi-mailako zikloetan gehienetan, ez? Baina batez be, bueno, ziklo industrialak eta portaera, oso portaera ona daukie, mekatronikan, robotikan, fabrikazio mekanikoan, bueno, gehienak, goi-mailako ziklo gehienak 180 gora dabiz. Ostras, portzentajea sekulakoa delako, Mekatronikaren adibidea jarri diguzu, zenbat pertsona ateratzen dira ziklo horietatik urtean, eta aldi berean, enpresek zenbat eskatzen dituzte? Bueno, a ber, mekatronika momentu honetan eskaintza zabala dago, Lanbide Heziketako ikastetxeen artien, urtero gitxe gora bera 700 bat edo urtengo da beloan lan merkatura, baina ala eta guztiz bez da ez dira nahikoak. Enpresak askoz gehiago eskatu euskue, enpresak, bueno, bikoitza ez dut esango, baina askoz gehiago zurgatzeko gai izango zan, eta, bueno, askotan, bueno, enpresa normalienik Lanbide Heziketako ikastetxetara deitu eskue, eta askotan, bueno, erantzuna ez dako gula inor, izan behar da, eta, bueno, pena hundiz. Aizu, Julen, errespetu osoz galetzen dizut gainera, baina gai hori ere lantzen nola aritu garen, gauza bat dela lan enplegura sartzeko bide hori erreza izatea, eta lan baldintzei buruz ere galdetu nahi dizut. Kalitatezko lanpostuetara sartzen dira? Orokorrean bai, hau da, hombre, hemen, bueno, oso konplexua da gai hori, ez? Baina, bueno, adibidez, sektore industrialetan eskaintzen diren plazak eta kalidade honekoak dira, zergatik dinota, askotan be, kontrato bat izan aurretik, enpresetetik pasatzen direlako dual formatuan erabiliz. Orduan, bueno, ezagutzen duguz, ez? Kontrato baten lan baldintzak eta soldatak eta hainbat ezaugarri. Orduan, hori aurretik ezagutzen duguz ikastetxetan. Orduan, badakigu oroar lan baldintza onak direla, kontratazio gehienetan. Batez ere balioan jartzeko, egia da, mai gainen dauzkazuen portzentajeak sekulakoak direla, gizarteak ere gainditu duela urte batzuk zegoen zalantza hori, ia heziketa profesionalak ere maila beretsua ote zegoen ala ez, zenik aitortuko dizut pertzepzioa daukadala, orainik ezetz, aurre iritze gehiegi daudela. Hori da, gurot esan bagoiez, Lanbide Heziketarekiko dagoen irudia gero eta hobiagoa dan, hori horrela da, eta hori ezin daukatu, ondino, baina, bueno, gube exigentzia gehiago, pintzen dugu gure gainen, eta bai, arrazoia dekozu, ondino behar bada, hau oso karrera luzie da, hemen urtero be, ekintza pilo bat egiten dugu bai, bueno, Lanbide Heziketako onurak eta biztaratzeko, nik uste dut lortzen gabizela, Euskadi mailan, Euskal Herri mailan, Lanbide Heziketako prestigio eta oso kontrastatuta dago, eta alde horretatik, bueno, hau da danon biarra, edabideetan be, Lanbide Heziketa gaia ikustea, asko posten gaitu, eta, bueno, baina ondino jarraitu behar dugu, noski, jarraitu behar dugu biharrien, prestigio hori gero eta hobiagoa izaten, eta batez be, bai, eta hemen beste gehi bat sartuko, baina, bueno, neskiena, neskak, mesedez, ziklo industrialetan, oso neska gitxi dekoguz, zoritzarrez, eta hor bai dekogula egundoko biharra bai. Julen, alare hor, aldaketa bat ere egon da, izan da ikasgai pendientea, oroar teknologia alorreko sektore askotan, unibertsitate gradoetan ere gertatzen da, emakumeen presentzia oso txikia dela. Baina ikusten da, eta nik uste du zentzu horretan ere, datuak itxaropentsuak direla, gaudela aldaketa baten aurrean. Nik hainbaikorrez nintzen izango. Horre ekimen pilo bat egiten duguz, danok egiten duguz, Lanbide Heziketako ikastetxeetatik eta pilo bat, enpresen
elkarte eta tibe bai pilo bat, baina ondino emaitzetara bagoiez, hombre, ziklo industrialetan 10% ez lortzea, ez da emaitza ona. Ez da emaitza ona, eta ez dakit, plazaratzen dugu zen, ez dakit, ekimenak eta proiektuak eta eraginkorrak ez diren, baina momentuz ez dira emaitza onak, eta bueno, jarraitu behar dugu biharrientan, bai. Ez da hau bakarrik gure biharra, gure ardura, baizik eta denon ardura. Herri moduan. Julen Elgeta, eskerrik asko tarte bat egiteagatik, eta zein garrantzitsua eskuartean dauzkazuen laneratze datu horiek publiko egitea, askotan aurreritziek sekulako mina ematen dutelako, eta sekulako etorkizun profesionala dauzkatelako ziklo profesional hauetatik, lanbide heziketatik ateratzen diren ikasle horiek ere. Besarka estu bat, Julen, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei benetan. 10:29, goazen politika kontuekin begirada.